urtetan, Ego Ameriketan egindako lan bidaietan bildutako gertakari zatiak eta gogoeta, mini gogoetak. Eta bestetik gertzekoak, bueno, ba, nik uste bai gertatzen diren gauzak eta bai egiten diren gogoetak, bueno, nahiko periferikoak direlako gaur egun, nagusiki hitz egiten da idazten diren gauzekiko konparatuz, badalako, ez pixkat hitz egiten du Brasileko lurrigabeko mugimenduen inguruan, indigenen inguruan, sentitzen dut pixkat gogo eta periferikoak direla. Niretzat sorpresa izan da, oindala 10 urte ezagutzia mundu horren barruan MST, edo Brasilgo lurrigabekoen mugimendua, ez? Ia milioi bat pertsona antolatzen dituen. Mugimendu bat pobreziatik sortzen dena eta pobreak antolatzen dituena, lurrak okupatuz, eta abar, ez? Uste dut badugula zer ikasia beraien gandik, nolabait behiek lurrari lotuta eta pobreziatik aterata polisa berpentsatzen ari dielako, nolabait alternatiba plazeratzen dabiltzen mugimenduetatik, badelako gauzak serio xamar eta eskala importante batean egiten ari den hoietako bat, ez? Nik uste zer esan handia eman dezakela etorkizunean, batetik ikusirik baitere, bueno, sozialismoek ze bide egin duten eta liberalismoaren eta artean, behar bada, anarkisten ideia hoietako bat da bizien gelditu dena, ez da. Autoeraketan, ez, eta pertsonetan da kolektibetan oinarritutako egiturak eta, ez, botere elementua aleketagien saiestu. Alô, meus companheiros do Movimento Sem Terra. Que prazer poder participar de projeto de tanta dignidade. Meu nome é Gleisa. Meu nome é França. Meu nome é Walter. Salete Campigô. Não, meu nome é Maria de Lourdes. Maria Ferreira do Santos. Sou Maria Medeiros. Meu nome é Robson. Meu nome é Valdeirinho. Tornelinho Nunes. Fora de moda, criança fora da escola, pois há tempo não vigora o direito de aprender. Criança e adolescente, numa educação decente, pra um novo jeito de ser. Diz! Pra ser para a liberdade, na cartilha do ABC. Pra soletrar a liberdade. Nazioarteko kooperazioa deitzen den hori, noiz ONG gehienek egiten duten horretan, bueno, hori mespretxatu gabe, ez, importantia da, baina ez lehot, ez gintuen asetzen, ez da, proiektuak finantziatu hemendik eta bar, horrek sortzitzaken baita dependentziekin da bar, orduan gehiago ikusi dugu trukearen ideia, ez, hau da, herri batek galdetu behar du, zer daukan trukatzeko, ez, zer daukan konpartitzeko eta trukatzeko, ez beste herri batzuekin, ez da. Eta nik uste Euskal Herriak konpartitzeko daukanetako bat, badela autoerak eta esperientzia, Arrasateko mugimendua, ikastolen mugimendua, gaztetxeetaraino, azkenean da bueno, autoerak eta esperientziak dira. Kontrasen ez josiak eta oso paradogikoak, baina autoerak eta esperientziak. Orduan, irutzen zaigu leku interesgarri batean gaudela, ez bakarrik Euskal Herriera begira, baizik eta ikuspuntu unibertsal batetik, gai hau, ez? Lehen gai ideologiko hau lantzeko. Baina Euskal Herriak zerbait baldin badauka konpartitzeko munduko herriekin dela, bueno, euskararen esperientzia, euskararen azken bereziki azken 50 hamarkadetako, 50 urtetako berreskurapen partzial honen esperientzia, ez? Esperientzia hori ikuspuntu unibertsal batetik importantea da. Eta importanteagoa dena da momentu honetan daudela herri pila bat kontinente guztietan, o hizkuntza komunitate pila bat antzeko bidea egin nahian, hizkuntza normaltzeko pausoak ematen, hizkuntzaren batasuna eta bat. Orduan, zentzu hortan euskarak egin duen esperientzia hau prekarioa izan arren, oso lehengai importantea da, o bueno, lehengai polita da, esan dezagun. Momentu honetan munduko jatorrizko hainbat herrirekin konpartitzeko. Eta bestetik norberentzat importanteena da ikasten duna. Detalle txikietatik hasita, ez, adibidez, ospakuntza, ospakizuna, egunerokotasuna hortik hasi eta bueno, ba, lurra, agroekologia, antolakuntza, bueno, mila gauza ikasten dituzu, ez? Gehiago berba da espirituari dagozkionak ikasten dira handi. Eta herri indigenetan ere, ba, beste inbeste, ez da? Herri indigenek oraindik badituzte kosmogonia puskak, ez behar bada kosmogonia oso bat, baina kosmogonia elementu bo interesgarriak,
Eta bestetik ere, bestetik, bueno, lenguzuak direla, esan edot, direla hizkuntz komunitate txikiak, asko zaundiagoa eta beratzagoa den zerbaiten barruan, ez? Berentasun horri, beren izaera horri irtenbidea eman nahian ari direnak, ez? Eta horrek, bueno, beti ematen du energia bat, ez?